popit mulu. Hamster gilis plata dramzti kukurruku. Hau xelebre taldea. Abe txoroak dira eta hemen dituzu. Txoroak, landetxeko aire garbia. Landetxeko aire garbia zoartzea? Oso interesgarria, Panky, jarraitu horrela, planeta gure beharra du. Zekinatz lardaz dau! Dugi, nor kaskatu du totoa? Bai, irakurri kartela, txakurrik ez! Zu beti hain jostaria, Splat, ez! Ez da nirea, antzadenez giliri uste latera zaio, budina! Itxo, rakeria! Budina aparta atera zait! Hau goi mailako zukaldaritza da! Eta zukaldean usainak ikarria beharazgarria da, beti ere! Egi esateko, nien ez aberatxako hori usain duta! Ez zela ba, budinarena! Torri, daztatu, eta itzegin gero! Onda da, neuk argituko dut hau, guk txakurrok usaimen ezin finakoa dugu, dakizuenez! Hei, Dugi, kontu, kaixo denoi, hau dau goiz giro bikaina. Zora garria ez alda, zeru urdina, belar berdea, txorien txorrotxio alaiak, eta dagoenik eta oberena, landetxeko aire garbi hau. Haman natura edertasun osoan, murgindu gaitezen bertan. Izan naturala da nire leloa, zer moduz futin apur bat? Eta zer moduz lagunak apur bat txukuntzean? Apur bat txukuntzean? Ez du hori esan. Esan du, kruspeta papurrak. Europako errezeta berri bata, bai hori da, Europakoa. Ez galdetu. Europakoa? Arra ba. Interesgarria, baina ez mila esker gili, beste batean agian. Bai, zoazkorrika egitera, bai. Zer? Tira haizue, zer darabiltzue buruan, ezin diozue esan gorpuzki iratxa duela. Bere bihot xalo sentibera apurtuko diozue. Bosta xola ditorrik, zentzumenen kontrako errazoa da hau eta horri iraingarria da niretzat. Askatasunaren usaina da lagun. Naturalak izan behar dugu, ulertzen? Landetxeko bizimodura egokitu behar dugu. Kiratxori naturala ez beste guztia da. Gilik arrazoi du esan egin behar diogu. Tira, ez da horren besterako. Arnasari balio handiegia ematen zaio nire ustez. Ongi, ongi, utzi niri neuke esango diot. Txakurrok zurra gara, gozo-gozo itzegingo diot, leun-leun. Dumpster! Kiratxa darizu! Zer? Oi? Kiratxa darizula, morrasko! Noski! Lertu dut! Ni baino behazarela uste duzu beraz. Zer? Ondo da, etorri ona eta erakutsi zure abilezia baloiarekin Michael Jordan jauna. Ez nintzen horretaz ari, ara, bene-benetan esan dizu. Ez, Dumpster, entzun, ez didazu, lertu! Olloa, olloa! Kito nahikoa da! Niri ez dit inorko joa deituko! Neu daukal baloia, orain kendu idazu, kendu, kendu egin behar diazu. Ezin duzu ukitu, ezin duzu. Ongi, gauza kargi eta garbi guzteko ordua. Dugi galtzaile, haupa Dumpster, haupa! Desodorante itzela landetxeko aire garbia. Oraingoan sortea izan dut. Zu jokalari jaioa zara, Dugi, noiz jokatuko dugu berriro. Itzegin behar dugu. Bai, zertaz. Entzun, hau ez da erraza. Ara, arazo txiki batako. Harik eta asko egin duzu eta izerditan zaude eta... Eta? Aizu, zergatik ez duzu aldatzen zure horrazkera hori.
Zer ba, segertatzen zaio nire hileari. Kontxo, izpilua daramazu aldean? Bueno, bai, zergatik ez, guazen muluren hilea paindegira hilea mostera. Baita zera ere, nik ez dut hilea paindegi txatzuri zapalduko, ez da milioi bat urte pasata ere, ez horixe. Tira, hau ez da dioten bezain txarra. Eta orain ura. Honek kilikili egingo dizu agian. Hau freskatu ederra. Mila esker, mulu. Berriro egin behar dugu. Eman txanda datorren asterako. Kaixo, Panki. Ei, krema hori animaliekin probatutakoa alda. Lagunok entzun, hau ez da konponbidea sinetxi da zue. Ez kirotxik ez! Uzti sartzen, danzter hor dago, hau urrunegi joan da edo bera, edo gu. Bai, eta ni guztugago bega uguntzen bada. Mesedez, ez azue estutu, ez da bere errua. Nazkatu gara, hau behin betiko konpondu beharro daukagu. Bai, landetxetik bota egin behar dugu ostikoka, kokoteraino nauka zezen txerri horrek. Gainera, zezen zikin horrek. Bueno, zera, txukunagoa izaten ikasi behar du, ez da? Epa, laguno, zer da? Usain hau ez da arte honiko. Aizu, txikito, entrenatu zara baloiarekin, neuk emango dizkizut probetxuzko lezio batzuk, baina pasatu gabe nuski. Maixuak ezin ditu bere sekretuak azaldu, lapurtu egin behar dizkiozu, gabon! Ondo da, konforme, gupidatxua naiz aurlekin, joan jokalekura eguna argitzean, amarru batzuk irakatziko dizkizut eta gero, astindu edarra eman! Ai, boz, zenbat kolore pondit, mesede jauna, geixiago nahi dut. Dugiko jadua, zerbait egin behar dugu laguntzeko lehen bailen? Bai, hemendik alde egin sekulako kiratxa dario. Garbigailu industriala da, zikinik latzena kentzeko gai, hondakin toksikoak daramatzaten kamioiak eta garbitzeko erabiltzen da. Ongi, ederki, prest gaude. Datorrela, Dumpster! Ekoxe lagun, aparatu berri berria, bere bizikoa da ez dauka parekorik. Aupa, utzi niri, utzi probatzen, probatu egin nahi dut, nire txanda, nire txanda. Probatu lasai lagun. Tumatxa! Uau, demasa mundiala! Berriro proba dezaket? Dugi egidazu kasu kremak ez dira konponbidea. Benetako aldaketa zure barnetik etorriko da, muchacho. Honek ezin du utxegin. Dumpsterrek abiadura superusainezkoa hartzean, bere buruaren usainak gaindituko du. Hegazkin supersonikoek euren motorren soinua gainditzen duten bezala. Papo, listo? Zazpi, sei, bost, lau, hiru, bi, bat... Aurrera! Arrano bola! Kaixo! Hoze abiadura! Lasai, Panki! Era bat kontrolatuta daukat! Dumpster aire garbia zeharkatzen ari da orduko milioika metroko abiaduran!
Eta gero landetxeko aire garbiaz gozatuko gara denok berriro. Zertaz ari zara? Ez dut nahi landetxeko aire garbirik. Ara, desodorante berri hau landetxeko aire garbia markakoa, ingurumenaren etxaizi tal eta petrala da. Izerdiarekin nahastean, gazpozoitsuak sortzen ditu eta hondakin likatxu iguin garriak. Zer? Nazkagarria da! Ez erabiltzeko hartarazten saiatu naiz jabetuko zinetelakoan. Eta non lurartuko ote du Dumpsterrek? Lurartu? Houston, behin bat espazioan! Dumpster! Iepa lagunok! Oh, ez dakizuen honi zela izen! Eta begira zekarri dizuedan! Zer diozue, eh? Honekin bizitza osorako lain daukagu! Ah? Ondo da, fidatu nitaz! Neu konponduko dut hau! Dori! Dori!